Kaixo ekipo, zer modu zaudete, hementxe gaude Arkakusoren kanalean beste igande batez, eta aurreko bideoan esan nuen bezala, gaurkoan Zeit Festen balorazioa egingo dut, nire bizipenak kontatu, beraz, bagoaz. Bueno, esan behar dudan lehenengo gauza, da super, baina super ongi pasatu nuela, osea, pasada bat izan zen, asko gozatu nuen, eta nik uste dut horretan nirekin batera egon ziren pertsonek asko dutela zerikusia, eta horiek izan ziren Ametxin, eta Xabi, Treku Xabi. Beraz, hemendikan, asko maite zaituzten, plazerra izan zen, de hecho, Ametxin ez nuen fisikoki edo presentzialki ezagutzen, saretatik bai, TikToken deskubritu nuelako, duela hilabete batzuk, eta nada, pues azkenean egin genuen elkarrekin, osea ezagutu ginen, tak, kotxean sartu, eta aruntza joan ginen, eta antxe topatu ginen Xabirekin, Treku Xabirekin, bueno, Xabi ja dela nire laguna, Eta hori elkarrekin egon ginen jaialdi osoan zehar, eta oso guai izan zen. Beste alde batetikan, esan beharra daukat, eta hemendikan nire miresmen osoa eta miresmen guztia, bertan lanean egon ziren guztiei izan antolakuntzan, izan komunikazioan, izan barretan, izan bere dendatxoaren, azokan bere dendatxoaren postua jarri zutenetan, izan, bueno, denetan, ze oso ongi antolatua zegoen, ni lehenengo edizioan egon nintzen, eta bertan, osea, aurten jaialdian, lehenengo jaialdi horretara joan nintzen batekin topo egin nuen, eta esaten genuen, eske ez du konparaziorik, osea, lehenengo edizio hori izan zen como recuerdos de Vietnam, baina oso ongi antolakuntza, oso ongi dena, super ongi antolatuta zegoen, bai barrak, bai janaria, osea, arazorik ez, pasaba bat. Osea, benetan, kriston lana egin duzue. Ikusten duzuen bezala saiatzen ari naiz bideo express bat egiten, ze iruditzen zait azkeneko bideoak nahiko luzatzen direla, eta saiatu nahi dut bideo hau izatea nahiko sintetikoa. Bueno, sintetikoa baino sintetizatua, ze, badakizue, ehuneko naturalak garela. Musika eskaintzari dagokionez, pasa bat izan zen. Ni egon nintzen kontzertuetan izan zen. Gatibu eta Sarazo Zaian egon ginen irrati konexioa egiten, beraz, ez genuen asko entzun, Eleder Magoa ikusi genuen pixka bat, eta gero ja zuzenean joan ginen Izaroren kontzertura, Merina Gris, Euskal Herriko Travestiak, eta ja joan ginen Bulegora. Hoien artean, niretzat produkzio aldetik gehien gustatu zitzaigena, baina eskizago zalantzarik, izan zen Izaroren kontzertua, ez nintzen Izaroren kontzertu batetan egon inoiz, eta izan zen mundiala. Beraz, aukerarik baldin baduzue, txikiena bada ere, joan zaitezte ze, wow. Merina Grisen egon ginen hor aurreko filetan eta bateriarekin egiten zuen, osea, sentitzen zenuen bateria hileen puntan eta baita sudurrean ere egiten zuten horrela, eta zen pixkat hasieran como arraroaz esaten zenuen, ezin dut arnasa hartu, baina azkenean bai. Eta oso ongi, gustatzen zait Merina Gris, eta espektakulaldetik ere gero, zer esango dut travestien inguruan, eske dira fantasia, osea, dira erregina batzuk denak, eta ezin dut gehiago esan. Aukerarik baldin baduzuen noizbait Euskal Travestien showak ikustera joateko joan, eta Albinak beti esaten duen bezala, support your local drag. Así que, badakizue. Hemendikan, eske zaretenak fantabulosak. Eta ja, bukatzeko, Bulegoren kontzertuan egon ginen, ni ere ez nintzela inoiz egon, de hecho, datorren astean, Iruñan jotzen dute eta bertara joatekoa naiz, baina izan zen oso guaia. Osea, abesti guztiak edo gehienak nekizkien, eta orduan izan zen hasieratik bukaerara, dantza atzeari gelditu gabe. Eta egia esan jendea oso atopísimo zegoen. Ja, egun osotik nekatuak geundenez eta ni nintzen ez gidatu behar zuena, pentsa, Bilbotik Iruñera, ordu bete eta erdi pasatxoko bidaia dago, eta egun osoa bertan jaialdian pasatu ondoren, ja Bulego eta gero nengoen neka eginda, Ametxere ere zegoen nekatuta,
beraz erabaki genuen bueltatzen. Pena eman zian ez genuelako Euskal Herrian Zook eman behar zuen azkeneko kontzertua ikusiko, baina bueno, nahiago izan nuen, lehenetsi nuen lasai gidatzea, eta hori. Eta pena izugarri eman zian ere Dela Porteren kontzertua galtzea, ze elektronika Osea, da beste esperientzia. Nik uste dut horrelako jaialdietan ere gauza politena edo gauza interesgarriena, ez dakit nola azaldu, ez dakit nola ze adjetibo jarri, dela elkartzen zaren jendearekin. Elkartu nintzen aspaldi ikusten ez nuen jendearekin, uniko jendearekin, klaro, pentsa, Bilbon ikasi nuen, orduan Bilbotar edo Bilbo inguruko jende asko ere bertaratzen da, hurbildutelako. Unibertsitateko lagun oso on batekin elkartu nintzen, duela urteak ez genuela elkar ikusten, eta izan zen oso hunkigarria, gogo itzelak nituen, gero ere elkartu ginen eduki sortzaile digital ezberdinekin, pues Julen Portillarekin, Kainakairekin, Aneperekin. Ez nuen, pena eman ziaz, ez nuen aukerarik izan, Albina, Divina, Xarma eta Jogurinarekin egoteko, baina bueno, aurrerago ikusiko ditut, horretaz ez dut zalantzarik, baina eske, ez duzu imaginatzen zer pasatu zitzaidan. Zuek pentsatu, txikitan egiten duzuela kirol bat, kasu honetan saskibaloia, badagoela zuen hirian neska talde bat goiko mailan jokatzen duena, eta hortikan urte batzuetara badagoela bertan jokatu zuen gazte bat despuntatzen duela, eta azkenean da nolabait esatearren emakumezkoen saskibaloian dauden erreferente bakarrenetarikoa. Irabazten ditu ligak, irabazten ditu txapelketak, joaten da WNBA-ra, da Espainiar estatuko selekzioko kapitaina, eta bueno, nola ez duzu jarraituko delako, nolabait esatearren erreferente gutxietako bat, ez? Ba, bueno, ze esaten didazu, Osea, bisez, imaginatu zuen txikitako, ez idoloa, baina jarraitzen zenuten pertsona batekin bukatzen baduzue, egiten bideodei bat, osea, bukatu nuen bideodei bat egiten Amaia Valdemoro saskibaloi jokalari oiarekin. Osea, gehiago edo gutxiago gustatuko zait pertsona bezala, baina oso erreferentea izan da saskibaloian. Eta izan zen, como, what? Eta hori ekipo, gaurko bideoa laburra izan behar zuen, bai ala bai, ez dakit laburra geratu ote den, eta badakizue. Datorren astean gehiago, eta gehiago da. Ez bakarrik igandea, baizik eta asteazkenean ere bihartik aurrera, bihar apirilaren 22 da, eta baitik 28ra, arrotze astea dugu, eta sortzaileok ere sarean arrotu egingo gara, eta sareak arrotuko ditugu. Beraz, adi, euskal sortzaile digitalak ezagutuko dituzue, edo ezagutzeko aukera izango duzue. Adi, bihar sarei, ze gauzatxo bat egingo dugu, edo publikatuko dugu. Bueno, dena dela, bakizue. Aste honetan, adi gure sare sozialei, adi igoko dugun edukiari, eta badakizue. Euskaraz bizi nahi baldin badugu, sarietan ere euskaraz bizi nahi dugu, elkar ikusiko dugu bai ala bai igandean, eta kaso, asteazkenean. Aio!